Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan bi gonbidatu izanen ditugu platoan. Lehenengoa Irantzuko lurretako Mikel Etxebeste izanen da, eta bigarrena Erdiz Bizirekeko Aritz Alunda. Hala ere, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1880ko irailaren 15ean Agatha Christie misteriozko eleberrien idazle britaniarra jaio zen. Gainera, irailaren 15ean ere, baina 1926ean Jose Miel Iztueta Lazkao Txiki bertsolari eta txiste kontalaria jaio zen. Bestalde, gaurko egunez, baina 2004ean Johnny Ramone gitarra estatubatuarra hil zen. Eta 4 urte beranduago, 2008ean, Richard Wright, britainiar teklista eta Pink Floydeko kidea hil zen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Nafarroak 45 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, Tutera eta Fiteron erregistratu dira 5 positibo. El Caracol Mexiko hiriko kaletan bizi diren personei laguntzen dien erakundea 2021 elkartasunaren Nafarroko nazioarteko saria. Epaimahaia baloratu du etxerik gabeko personen osasunerako eskubidea eta gizarte eta hezkuntza integrazioa bermatzeko egindako lana. Txibite lehendakariak iragarri du estatuak Europako funtsetatik datozen 145,5 milioi euro inbertituko dituela Nafarroko abiadura handiko korridorea sustatzeko. Ipikarik ez herri ekimenak Navarra sumak irudikatu nahi duen hiri eredua salatu dute. Nazioarteko aldaketa klimatikoaren aurkako egunaren harira Baztango talde ekosozialak hainbat ekimen antolatu ditu irailako 22 eta 24erako. Etxabakoitzeko, baratzetako eremu publikoak altzariak muntatzeko eta zura eraldatzeko lantegi eskolak egindako estalpea estrenatu du. Nafarroko gobernuak euskeraren egoerari buruzko inkesta soziolinguistikorako informazioa biltzeko lanak hasiko ditu. Urriaren 2tik azaroaren 28ra ospatuko da Nafarroko bertsolari txapelketa 29 bertsolarik eman dute izena. Aste hontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, arratsaldeko 7etatik aurrera, 8ko maldiko bertsosaioa izanen da Katakraken. Bihar eta udako astearte eta ostegun guztietan egin duten bezala, arratsaldeko 6:30 8:30 txistu eta gaiteroen emanaldiak izanen dira Gazteluko plazan. Gainera, bihar ere, Iruña taldeko dantzari eta fanfarreak emanaldia eskainiko dute Etxabakoitzeko Remiro de Goñi kalean arratsaldeko 7:30 aurrera. Ostiralean, bestalde, 8etan, Ibilbedi taldearen kontzertuaz gozatzeko aukera izanen da Burlatako kulturetxean. Larunbatari dagokionez, arratsaldean 7:30etan Gartxot konpartsa arituko da Azpilagainako Manuel Turrillas plazan ikuskizuna eskaintzen. Eta azkenik, datorren asteko asteburuan, irailaren 24, 25 eta 26ean, Noaingo Zentzumenen parkean, Nafarroako 6. azoka ekologikoa ospatuko da. Jarrai dezagun gaurko komunikabideen azalak aztertzen. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Herripagainak merkataritza zentro handi baten ordez 471 etxebizitza eta ekipamendu gehiago jarriko dituela dio titularrak. Argazkiaren bidez aldiz, etxebizitza babestuaren eskaria 5 urtetan bikoiztu egin dela nabarmentzen du. Horretaz gain, hezkuntzak eskolaz kanpoko ikasleen antolaketa ikastetxeen esku uzten duela jakinarazten du Notiziasek. Gainera, Espartzak Navarra sumaren etorkizuna Peperen egoitzaren aurrean airean utzi duela aipatzen du. Bestalde, Nafarroak urriaren 1etik aurrera zezen jaiak kalean baimenduko dituela jasotzen du gaurko azalak. Eta Burlatako gazte bati emandako labankadagatik atxilotutako biak espetxera joanen direla ere iragartzen du. Kiroletan, asteburu honetan, Zubiri Iruña Garesen 550 patinatzaile arituko direla azpimarratzen du. Eta amaitzeko eta gaia aldatuz, Europar funtsetako 145,5 milioi Nafarroako AHT-ren 2 tarteetara bideratuko direla jakinarazten du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu.
Titularrak dioenez, AHT-ko Nafarroako korridoreak 145,5 milioi euro jasoko ditu Europako funtsetatik. Argazkian, Erripagainan 471 etxebizitza egiteko proiektua nabarmentzen du. Horretaz gain, Nafarroak urriaren batetik aurrera entzierroak baimentzen dituela aipatzen du azalak. Gainera, argindarraren faktura eguneko 30 jaitsiko dela iragartzen du, elektriken onurak erabiliz. Gai aldatuz, elkarrizketa mahaiak Eskerra eta Junts krisi larri batera eraman dituela azpimarratzen du egunkari honek. Eta azkenik, kiroletan Tximiren berritzean geldialdia izan dela jasotzen du. Pasa gaitezen Gararen azala ikustera. Titularra Madrilek, Memorialak eta Lakuak paroten aurkako ultra kanpainarekin bat egiten dutela da. Argazkiaren bidez aldiz, 75 urte geroago, Jesus Izagirre gudariaren hondarrak berreskuratu dituztela jakinarazten du. Bestalde, argiaren igoera arintzeko enpresen zergak eta irabaziak murriztea aztertu dutela aipatzen du azalean. Horretaz gain, Salk eta Frankoren heriotzak Hego Euskal Herrian txertaketa bultzatu zuela jasotzen du. Eta amaitzeko Urkulluk Ela eta Lab gabeko mahaiaren ituna txalotu duela azpimarratzen du. Berriaren txanda da orain. Albiste nagusia Madrilek argiaren fakturan esku hartuko duela da. Horretaz gain, Aragonesek Junts perkat elkarrizketa mahaiko bileratik kanpo utzi duela azpimarratzen du azalonek. Gainera, Joseba Arregi zendu dela aipatzen du gaurko berriak. Gai aldatuz, Araba Bizirikek urriaren 23an makroproiektuen aurka manifestaziora deitu duela iragartzen du. Eta amaitzeko, Europar Batasunak eta Ameriketako Estatu Batuek 2030erako metano gas isuriak 130 gutxitzea hitzartu dutela jasotzen du. Euskal Herria irratia ikusten bukatuko dugu. Albiste nagusia, Ziudadelako hobietatik area kentzen astelehenean hasiko direla da. Bestalde, ibilbedi taldeak agerraldiari kantua egin diola jakinarazten du komunikabide honek. Eta azkenik, 8 maldikok gaur hasiera berriei kantatuko diela aipatzen du. Pasa gaitezen orain gaurko eta biharko eguraldien iragarpenak ikustera. Gaur, trumoi ekaitzak espero ditugu egunaren bigarren partean. Goizean giroa nahiko lasaia izango da, hodeiak eta urdinguneak izango ditugu eta zaila izango da euria egitea. Eguerditik aurrera ordea joera aldatu egingo da, hodeiak ugaritu eta euritara joko du. Zaparradak eta trumoi ekaitzak espero ditugu eta noizbehinka handiak izan daitezke eta txingorra ere bota dezake. Temperatura jaitsi egingo da. Haizeak hegoaldetik joko du hasieran, baina egunean zehar ipar-mendebaldera egingo du pixkanaka. Bihar, ostegunean, egunak aurrera egina ahala, eguraldiak egonkortzera egingo du. Egunaren lehen partean, hodei ugarirekin eta zaparrada batzuekin jarraituko dugu. Gainera, baliteke goizaldean oraindik oso mardulak izatea, batez ere ipar isurialdean. Arratsaldean, pixkanaka atertzera egingo du eta hodeitzak arintzera. Temperaturak beste koska bat egingo du behera. Iparraldeko eta ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da, nahikoa bizi kostaldean eta Ebro ibarrean. Orain, gurekin platoan Mikel Etxebeste dugu, bera Irantzuko lurretakoa da. Kaixo, Mikel. Kaixo. Zer moduz? Ongi. Herritik hirira etorrita, baina ongi, gustora. Bueno, nizan behin ez dago gaitz. Bai, atera behar da herritik gero gogoz bueltatzeko. Bueno, eta zer moduz zabiltzate ez, Irantzuko lurretatik? Ba, ondo egia zan, pues, claro, garai hontan gaudena, gure aukeran gehiena nola kanpoan den, pues, nahiko ongi moldatu gara eta pandemian zehar ere gauzak egiteko aukera izan dugu neurri guztiekin, baina nola kanpoan diren, pues, pixkat alde horretatik, bai, errazago. Erreztasunak edo ematen horrek herri txikiak izateak eta natura zintzen. Hori, herri txikiak, jende normalean inguruko jendea dago, nahiz eta, karo, pandemia garai honetan, jende guztiak ateratzeko gogoa zeukan eta
batzutan aforoa bete izan alda eta errepikatu behar izan ditu ekintza batzuk, ze jendeak gogo zegoen, eta orduan, bai. Bueno, zuek ez, udazkenero programa bat antolatzen duzue, udazkeneko jartzunak izenburuarekin, eta aurten ere egin duzue. Bueno, egiten zabiltzate, oraintxe bertan martxan dago. Bai, hori martxan dago, nahiz eta udazkeno jartzunak izan, normalean, esan dizudan bezala, nola kalean egiten diren gauza asko, herri batzutan, adibidez, ni Lezonakoa naiz, beti izaten dira lehenengoko asteburuak. Ze gero usten baduzu urrirako edo, urte baten tokatu zitzaigun urri bukaeran eta elurretan. Orduen hasten gara, uda bukaeran, nahiz eta udazkeneko jartzunak izen, ja bai hasi ginen orain dela ja laupa ostazte lehenoko ekintzarekin eta jarraituko dugu. Hori da, abuztu amaieran ez, hasi zen? Bai, hori da. Eta urri bukaeran arte luzatzen da programazioa. Hori da, bai, hasi zen Lezaunen, folk kontzertu batekin, eta gero egin dira gauza gehiago, antzerkiak, magia, joan zen asteburuan egon ziren bertsolariak gezalazeko kiroldegian, eta hori jarraituko du magia ikuskizun gehiagorekin, antzerkiekin, bisita gidatuak naturan, errekan bisita gidatuak, eta bai, eskaintza zabala da, bai. Eta orain arte, zein da egiten duzuen balorazioa? Oso ona, bai, joan zan urtekoa oso ona izan zen nahiz eta pandemia garaian izan, eta aurtengoa ere momentuz oso ona, Lezauneko kontzertuan jende pila, eta aurreko igandean ere bertsolarietan aurtengo berrikuntza bat zela eta duda pixkat geneukan, baina kriston harrera izan zuen, bai. Eta, esan duzu zenbait jardueretan ez, aforoa bete izan duzuela? Bai, batez ere joan zan urtean berrikuntzetan, gure teknikaria Txarok oso abila da publizitatzeko garaian, eta bai, ekintza batzuk errepikatu behar izan genituen, larun baterako iragarrita zeudenak, larun bat eta igandean egin, jendea gogoz gelditu zelako. Eta, gerturatzen den jendea, zer da inguruko herrietakoa, ala baita ere badoa agian ez dakit hiru? Gehien bat, bailarakoa da, baina gero eta urrutiagotik dator. Sakana aldetik, azkenean sakanatik oso gertu gaude, eta gipuzkoarrak ere, adibidez, Lizarrako kanpinera datorren jente asko, ikusi informazioa eta gerturatzen da, baina gehien bat ingurukoak, eta gero da beste aukera bat, larun bata edo inguruko jentea pixkat bildu eta afari bat egiteko edo aitzakia, ez? Udazkenean, uda pasata gero, udazkenean zehozer izateko egiteko. Denaren gainera ez, udan imaginatzen dut herri horietan biztanle kopurua asko handituko dela, eta agian hauren modu bat da, ez? Udazkenean jendea mantentzeko. Bai, gure zonaldean ikaragarri. Lezaunen adibidez, 250 izatetik, udan 500etik pasako gara, bai. Eta gero, oraindik eguraldia ona denez, jende horrek jarraitzen du asteburutan etortzen, eta beraz, bai, jendetza egoten da, bai. Eta, herriko biztanleek eskertzen dute halako jarduerak egitea haien herrian? Bai, hasieran dana bezala, pixkat arrotza egiten zitzaien, batez ere kanpoko jentea, Lezaunen moduko herri batera etortza, azkenean herri abeltzain bat da, ez, eta herrikoa gaude normalean. Baina gero bai, kriston harrera, azkenean ambientea ematen dio herriari, bai. Agian, gero urtean zehar ez dira ez, hainbeste jarduera egiten edo ez dago aukera hori? Karo, urtean zehar pixka gutxiago daude batez ere neguan, gero udaberrian berriz hasten gara beste kanpaina bat egin, Txarobetik kanpainak egiten ari da, eta udaberrian beste kanpaina bat Aste Santuari begira, eta gero ere baditugu gauza finkoak, bai, bizita gidatuak ditu gaztandegiak, gatza ekoizleak, esti ekoizleak, eta gero baita bizita gidatu batzuk finkoak direnak, bai? Eta orduan horrek jentea ekartzen du, baina kantitate txikiagoan, bai? Eta baina gero kanpaina Aste Santua adibidez gure zonaldean ere ikaragarria da. Batzutan Lizarratik eta Lizarragako tuneleraino askotan nik esaten dut, ematen du Gipuzkoa, karo, ohitura asko dago etortzeko, bai? Eta orduan, bai, amentea urteko garai horietan, kriston amentea, eta gero, puntualki beti, bai. Adibidez, Lezaunen baditugu gaztandegia bizitatzeko aukera eta baserri eskola bat. Eta
jendeak hartzen du, ez da udako jendetza, baina beti ekartzen du, eta jendeak onartzen du, bai. Eta Iruñatik, agian oraindik ez da hain ezaguna zonalde hori? Bueno, gerota gehiago eta etortzen dira, agian beste unean adibidez bertsolaretan, bai, nik ezagutzen nuen eta Iruñako jentea zegoen. Gero larunbat arratsaletan ere ikusten da, eta igandetan bai notatzen dela, pues igual inguruko jende gehiago datorrela, baina gerozta gehiago dator Iruñatik ere, bai. Eta bueno, aipatu duzu ez bertsolariena, eta orain datozen egunetan, datozen asteetan, ze beste jarduera ditu? Ditugu antzerkiak, ditugu magia ikuskizunak, ditugu bisita gidatuak, eta gero aurtengo berrikuntza da baso miresgarria edo ditzen dena. Bisita gidatu bat da menditik, baina antzerkiarekin uztartuz. Eta orduan, elkartzen da euskal mitologia, naturari errespetua, eta antzerkia eta mendiari biltzea, eta orduan zuzuaz ibilbide bat egiten Irantzuko arroilatik gora, eta pertsonai desberdinak agertzen dira, agertzen da Tartalo, bestea, Irantzuko monastegiko monjeak agertzen dira, eta zoaz, ingura zautzen, lehen bertan egiten zena, ikaskinak ere agertzen direlako, eta gero natura respetatzen ere, ze aste santutan ikusi genuen, pandemiaren asuntoarekin jende pila joaten zela mendira, eta dago denetatik, mendian ibiltzen dakina eta ez dakina. Eta atera behar izan genuen kanpaina bat nahiko famatu izan zen eta barregarria nola kaka egin mendian. Ze kriston arazoak zeuden, hori klinesak direla, maskarillak, toallitak, eta orduan kanpaina bat atera genuen. Eta hau, baso miresgarri honetan sartu dugu pixkat ere kanpaina horretatik jendeak errespetatzen jakiteko mendian, ez? Mendira gatozenean, hori. Hori da. Aurkitzen dugun bezala guztien. Hori da. Eta orduan, jarduera guztiak zer daude familientzako pentsatuak? Bai, gehien bat familiarentzako, bai. Batzuk bai daudela zuzenduago, igual txikientzako, magia aktuazioak, batzuk daude familia osoarentzako eta beste batzuk pixkat txikiagoentzako zuzenduta, bai, azkenean gurasoak ere bagoaz, baina zuzenduago dago berai zuzenduago. Bueno, baina gero gurasoek ere disfrutatuko du. Bai, batzutan txikiek baino gehiago. Primeran, eta, bueno, jarduera hauek egiten dira bi hizkuntzatan, ala jarduera bakoitzak bere hizkuntza? Jarduera bakoitzak badauzka bere hizkuntzak, baina geroz eta gehiago ari gara euskara sartzen, bai, adibidez bertsolariena ere euskara zerbitzuak ere lagundu zigun, kontaktuak egiten, eta hori, eta gero eta gehiago euskara sartzen azkenean. Irantzuko lurrak, 5 udaletxeek osatzen dugun mankomunitate batean dago, Jaitz, Abarzuza, Gesalaz, Deierri eta Lezaun. Eta horrek, mankomunitate horrek ere bere euskara teknikaria dauka, eta saiatzen gara sartzen. Gero euskara teknikariak ere antolatzen ditu bere gauzak, adibidez, abuztu bukaeran Lezaunen esan genuen umentzako zinema euskaraz gauean, eta ekintzak egiten dira. Korrontziere bien artean antolatuko dute, Irantzuko lurrak eta euskara zerbitzuaren artean, eta bai, gero ez da gehiago ari gara euskara sartzen. Hori ere helburuetako bat da? Bai, dudari gabe, azkenean gure hizkuntza zaindu behar dugu eta sustatu behar dugu orduan aisialdiaren aldetik sartzea nahiko erraza da. Ja orain dela urte batzuk gure zonaldean lehenengo Lezauneko eskolan eta gero Abarzuzako eskolan D eredua sartu zen, eta gero bi eskolak elkartu ziren Landaremuko eskola batean, eta orain joan zan urtean ja bukatu zuten A ereduko azkenengo ikasleak, eta orain derak dira D eredukoak, eta gero horri ere lotuta, azkenean aisialdia ere gero eta euskaldunagoa egiten saiatzen gara bai. Orduan haur guztiek euskaraz jakingo dute? Bai, Lezaunen gehien bat bai, Lezaunen eta inguruan gehien bat beraien referentzia eskola Zumadia denez, bertara doaz eta bai, gero eta euskara gehiago entzuten darrian. Pozgarria da, ez? Bai, azkenean lehen, Lezaunetik eta ingurutik zoaz, eta izen guztiak euskaraz dira, terminoen izen guztiak euskaraz dira. Baina orain dela urte batzuk galdu zen, eta orain berreskuratzea pozgarria da, eta hori da, azkenean gure apostua hori da, bai Irantzuko lurretatik, bai euskara teknikariaren aldetik, pixkat euskara sustatzea eta hitz egitea. Eta, udazkeneko programa hau ez, udazkeneko jartzunak izenekoa,
bukatuko da ibilaldi mikologiko batekin, urriaren 22an. Bai, hori gure zonalde hau, hori Perretxikotan eta nahiko aberatsa da, bai udaberrian eta bai udazkenean, eta orduan beste ekintza berri bat da hori, jardunaldi batekin, joango gara Perretxiko bila, ea sortea dagoen, gero sailkatu egingo ditugu, eta gero batzuk jan, eta gero kontzertu batekin bukatuko dugu pixkat, eguna borobiltzeko. Perretxikotan ibiltzen direnak agian ez dira hain pozik egongo ez lapurtuko dizkizura. Bai, hor egongo da ikamika, baina gure helburua ez da hori Perretxiko pila hartzea ez, eta gero gainera denontzako daude Perretxikoak bertan, eta bate sarretu beharko da, bestela, saltxa pixkat egoteko, eta hori, eta azkenean batez ere jendeak ezagutzea hemen daukaguna, eta hori, eta... Eta nola bilatu, ez? Hori da, nola bilatu, nola zelkatu, motak, desberdintasunak, ze Perretxiko egin izan behar da kontu gehiago, eta hori, egun bat pasa mendian, eta azkenean gure ingurua mendia da, beraz, mendian egun bat pasa, eta hori, baskari eta kontzertutxo batekin eguna borobildu. Seguro jende askori interesatuko zaiola. Bai, izen ematea zabaldu zen, eta esaten dute, agian hor ere bigarren txanda bat egin beharko dugula, eta gu prest. Eta, hori ere, izen emateak nola egin behar dira jarduera guztietarako eman behar da izena, alagian? Ez, zu lehenengo gustatzen zaizun jarduera begiratu, eta bertan web horrian, Irantzuko Lurren web horrian, jartzen dizu, zenbat aforoa dan, doainik den, gehienak adibidez udazkeneko jartzuneko guztiak baso miresgarria ez ezik, danak doainik dira normalean. Ze udalak laguntzen du, tokatzen zaion udalak laguntzen du, eta normalean diru laguntzen bitartez eta txaro teknikariak lortzen ditu. Eta hori, eta izen ematea hori, web horrian lehenengo aukeratzen duzu nahi duzun jarduera, behiratzen dituzu dauden datak eta izen ematea ematen duzu, eta orain aforo kontuekin lehen pandemiarek ez zegoenean, dena libre zen, eta alde horretatik, hortan ere lan egin behar izan dugu, tokiak aukeratzekoan, lehen berdin zen toki txikiago bat eta jendea pilatuta egotea, pixkat gozotasun irudi hori emateko, eta orain justo kontrakoa, baina hori da, moldatu beharra dago, eta oso pozik, alde horretatik oso pozik, oso ondo moldatu garako eta jendeak oso ondo erantzun duelako. Bai joan zen urtean, oraindik urte pixkat zaila zela, bai aurtengo aste santutan eta udan, eta udazken honetan, uste dut nik berdin jarretuko dela. Eta, nor gonbidatuko zenuke jarduera hauetan parte hartzera izen ematera edo? Jardueren arabera, baina oso eskaintza zabala danez, familian edo egun eder bat pasan nahi duenak, guztiz gonbidatuta bai. Jarduera batzuk esan dizudan bezala, igual txikiagoentzako da, familian aurra dituztenentzako, baina adibidez ipar folk egon zenean lezanen, mota guztietako jendea zegoen, helduak, gazteak, txikiak, azkenean kontzertu alaiak dira eta hori, azkenean aukera zabala denez denei zabalik. Eta programa honetatik kanpo eta antolatzen dituzten jardueretatik kanpo, berez, ez egitera joateko ere, toki polita da, ez? Bai, hori, Irantzuko Lurretatik aparte, mendi buelta batzuk emateko eta azkenean daukagu denetik, aiotzen ondartza daukagu, eta zelezaren mendi nahiko altuak ja, negoen nahi baduzu raketekin ibili, eskaintza zabala da, eta Iruñatik oso gertu, eta gainera bertan gauza ezberdinak, beste honean hitz egiten genuen, 10 kilometroko bueltan, egin dezakezu ondartzan ibili, gaztandegi bat mendian bizitatu, hartzai baten txabolan bazkaldu, edo antzerki batera joan, tokatzen delako antzerkia ondoko herrian. Planik ez dagoen asteburu batean, Bai, planik ez dagoen asteburu batean, plan ederra. Bai. Eta informazio guztia esan duzun bezala? Hori da, webunean, Irantzuko Lurren webunean dago, eta bestela telefono bat ere badago, eta txaro, uste dut, gauean ere telefonoa martxan duela. Beraz, arazorik ez, informazio guztia emateko. Gero ere, informazioa zabaltzeko, azken urteetan joaten gara ere feria desentetara. Azkenean, Fitur, Nabartur eta horietaran beti gaude gure estanarekin, gure eskaintza eskaintzen.
Geroz eta turistikoagoa bilakatuko da. Bai, baina bere kutsua galdu gabe, ze hori, azkenean erakusten dugu pues, gu daukaguna, bai, gaztandegi bat, pues, ikusten duzu nola hartzai batek egiten duen lan bere gaztandegian, gero mendira basoaz bazkaltzen bere txabolan nola ibiltzen dituen ardiak, bai, bere nortasuna galdu gabe, hori bai, argi daukagu, bai, argi daukagu. Ez dakitez, ja agian amaitzeko, zerbait faltatu izan den, esateko? Ez, nik uste dut kontatu beharrako dena, bai. Bueno, orduan besterik gabe, agian hemen utziko dugu. Bale, eskerrik asko. Beste batean egonen gara. Bale, eskerrik asko gonbitagatik eta horren arte. Zuri, eta primer año handia guztia. Bale, eskerrik asko. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Eguesen, kontsumoari eta etxebizitzari buruzko aholkularitza juridikoa eskaintzen dute. Guztiz konfidentziala eta doakoa, udaleko oinarrizko gizarte zerbitzuak antolatu eta gainbegiratua. Baiaran erroldatutako pertsona guztientzat da zerbitzu hau, eta aurretiko hitzordua online eskatu beharko da. Bestalde, aste honetan zabalik da ikastaro soziokulturaletan izen emateko epea. Dantza, antzerkia, hizkuntza eskolak eta askoz gehiago eskainiko dira ikasturte honetan, eta aurre izen emateak irailaren 19 arte egiten ahalko dira online. Horretaz gain, datorren hilaren 24ean, arratsaldeko 5:00 7:00 Oihanburu aretoan, liburu bat egingo dut tailerra burutuko dute. Bertan, bertaratutakoek, koadernaketa, estalkiak eta testuak egingo dituzte, eta tailerretik liburu propioarekin aterako dira. Irudimena libre uzteko gauzez betetako estutxea eraman beharko da. Arkatza, margoak, kola eta guraizeak eta karnetaren tamainako argazkia. Tailer hau 8 eta 12 urte bitarteko haurrei dago zuzendua, eta izen emateak bihar, etzi eta datorren astelenean egiten ahalko dira Olatzko liburutegian. Gai aldatuz, gure merkataritza oso gertu dago haurrentzako adierazpen plastikoko lehiaketa jarri dute ere martxan, eta 14 urte arteko haurrek parte hartu ahal izango dute. Lehiaketaren oinarri guztiak online kontsulta daitezke udalaren webgunean. Eta Eguesibarrekin bukatzeko, merkataritzaren eta mugikortasunaren festa ospatuko dute ostiral honetan 5:00 8:00 eta larunbat goizean 11:00 eguerdiko ordubietara. Iruñean, Etxabakoitzeko hiri baratzeetako erabilera publikoko eremuak estalpea estreinatu du. Landaben prestakuntza zentroko altzariak muntatzeko eta zura eraldatzeko lantegi eskolako ikasleak arduratu dira azken hilabeteetan prototipoa diseinatzeaz, piezak fabrikatzeaz eta muntaia egiteaz. Gizarte enplegu babestuko obretako lantaldeak aldez aurretik jarritako hormigoizko zoru baten gainean. Datozen asteetan, ingurunea berriz landareztatuko da soropilez lorategi bat sortzeko, non mahaiak eta bankuak prest egonen baitira piknik gune gisa. Ekainean hasi ziren baratzeak landatzen, eta dagoeneko hainbat produktu jaso dira. Hala nola, tomateak, kuiatxoak, urazak eta piperrak. Ekoizpenaren zati bat auzoko parrokiak, Pilareko Andramariak, banatu dio laguntzen duen elikagai bankuari. Zuzkidura honetarako inbertsioa Iruñeko udalak eta Nafarroako gobernuak finantzatu dute. Baratze hauek eta Arantzadiko meandroan landatzeko prestatuta dauden 100 lurzati inguruko taldeak banakako emakida bidezko kudeak eta eredua partekatzen dute. Hiriko laborantzaren bigarren eredu bat dago, baratze komunitarioena, herritarrei oro har irekita dagoen sistema bat, beti ere elkarte baten barnean. Eredu hori beste 5 auzotan ezarrita dago. Alde Zaharrean, Donibanen, Txantrean, Mendebaldean eta Arrotxapean. Baratzeak auzoko bizi kalitatea hobetzeaz gain Go Green Iruña estrategiaren parte dira. Hiriak klima aldaketaren aurka epe ertainean eta luzean garatzen edo garatuko dituen jarduketa ildoak barne hartzen dituen proiektuarena. Erdiz
Erdiz bizirik plataformako Aritz Alunda etorri da gure platora orain. Kaixo, Aritz? Kaixo, egunon. Zer moduz? Ongi, zuk ere? Ongi, baita ere, ezin gara kexatu. Bueno, etorri zara Erdiz bizirik plataformatik, esan dugun bezala, ez? Bai. Eta, zer da gertatzen ari dena? Bueno, jende gehiena jakingo duen bezala, FITE Magnak Malesitas enpresak proiektua da aurkeztuko du, meategi bat egiteko Erdizeko parajean, pixka bat azaltzeko proiektua zer izanen den, nahi dutena da egin 80 hektareako aire zabaleko meategi bat, bertan urtean 600.000 tona material ateratzeko, horretarako 12 kamioi ibeliko dituzte egunean zehar, 100 eta piko bidai eginez, Artesiaga eta Zubiri artean. Eta proiektua hori da. Ziren bi aukera lan egiteko, ustiaketak, hau da materiala ateratzeko gainetik edo azpitik kalte gutiago ekartzen du, afera da eurek ez dutela bideragarri ikusten hori, eta nahiago izan dute gainetik egin, kaltei kasu honitzik eman gabe. Orduan, zer suposatzen du guzti honek? Bueno, kalteen aldetik, agian azaldu beharko dut pixka bat lehenagotik zer den Erdiz parajea. Erdiz Baztango bazkaleko handiena da. Badauzka 450 hektarea, hektarea horiek zatitzen alditugu 3 puskatan. Gehiena, zati bat bagadia, arbolak eta bar, bertze zati bat pixkate sasia eta otiak eta hola, zikintxago. Eta bertze erena izanen zen belardia, hau da bazkatokia dena abereentzat. Eta gutxi gora bera 80 bat nekazarik eramat dituzte urtero euren abereak, 100 behor, 100 behi eta 1000 ardi, eta urteak eta urteak iraunduen zerbait. Hori bizkat azaltzeko zer den Erdiz, eta horregatik esaten alda, kalte nagusiak nekazaritzak jasango dituela. Azkenean olako proiektu batek sekulako ostiko eman entzion nekazaritzari. Nekazaritza dela Baztango lehenengo sektorean pixkat tokiko ekonomia mantentzen duena, esaten alda. Hori alde batetik, esaten alda ere bai, horren gibeletik ere bada alako kate bat, ez? Nekazaritzari oztopoak jartzen badituzu, baita gero gibeletik arategiak, gasategiak, jatetxe, ostatu eta bar, kate luzea da. Eta ezin dugu ukatu ere zertzen delarik Baztango parajeak ze polita diren, ze mendi garbiak, ez dakit zertu. Eskerrak eman behar ditugu batez ere nekazariei, eurek baitira gure bazterrak garbi mantentzen dutenak. Orduan, ez dela ere bai, pixkat gure kulturaren ardatz bat dela nekazaritza. Nekazaritza alde batetik, bestetik daukagu Erdiz parajea dagoela Natura 2000an sarean sartuta, Europa mailan, toki babestu bat dena, zertaz da babestua segurazki bertako animaliengatik, baita landarengatik ere bai, eta ez dugu lertzen honen egiten olako proiektu bat egin olako toki batean, ez? Gero ere, kutsadura sinistek ez edakut ere bai ez dutela horko ura kutsatuko, jakinta Erdizetik ur sorlekuak badirela. Sinetsi behar dugu ere bai euren hitzetan ez dutena euren legar, harri eta erraus guztia zabalduko. Azkenean Erdiz dago 1100 metrotan eta sekulako haizea bada, beraz hori argi dago ez dela bakarrik hor gelditzen, dena edatuko zela. Eta gaur egun ere pixkat kezkagarria da nola irekitzen altzaion olako enpresa bati ateak, jakinta Magna enpresa dela Nafarroan, luzaz izan dela gehien kutsatzen duen enpresa. Zeubi isurketekin. Pixkat kalteak horiek ikusten ditugu. Eta herritarren artean ze iritzi dago edo ze pentsatzen du jendeak? Bueno, duela 15 bat urte edola zerbait herria kalera atera zen, eta hori oztopatzeko ez zuten ez da proiektura aurkeztuz, ikusi zuten talka handia zela eta Baztan osoa kontran zagola, eta orain berdina izanen da.
guk gure aldetik agian pixkatzaiago intzaigu hasiera batean kontzientziatze lanetan ibiltzea, ze arriskua ez zagon hor, baina gaur egun erran duten bezala proiektua irailean aurkeztuko dute eta berriz ere saiatuko gara jendea bultzatzen eta kontzientziatzen. Naiz eta duela 15 urte atzera bota, orain berriz ere... Gauz bera da. Esaten alda, diplomazia gehiagorekin heldu direla. Bai, saiatzen dira jendearekin gehiago harremanetan sartzen, ez dira leheno bezala bortitz etortzen hau imar dugu eta kitxo. Orain badute, pixkate bertze modale batzuk erteko moduan, baina honez proiektua berdina da. Bai. Orduan esango zenuke herritarren hitza ez dutela errespetatu? Ez, eta ezin erran herritarrei ere hitza ematen diotenik, azkenean eurek egin dutena orain arte izan da egin dituzte batzar informatibo batzuk kuartelka baztanen, hortan eure pixkat erakusteko zein den proiektua. Ere erten dute jendearen zalantzak bildu dituztela eta kezkak ere, baina guk ez dugola ikusten, azkenean eurek euren proiektuan badute zati parte hartzaile bat frogatu beharra. Eta hori izan da euren lana. Parte hartze hori bertako jendeekin egon direla esatea, argazkiarentzat. Eta haiek diote ez, nolabait proiektu honekin lanpostuak defendatzen dituztela Zubirin, ez? Bai, horri ez digu bizkarra eman behar, azkenean lanpostuak ere badira. Nik pertsonalki badaukat ere senide bat enpresa hortan lan egiten duena, eta nik onena opa diot nire senideari. Baina olako proiektu nahintzinean ibiltzen zait gauzak balantza gainean jarri behar direla. Alde batetik, olako lanpostuak sortzen direlarik, ikusi beharra da, denbora mugatuko lanpostuak direla. Hau da, orain erten dute 20 urteko lanpostuak izanen direla. Eta bertzaldetik daukagu gure tokiko ekonomia mantentzen duten lanpostuak, hau da nekazaritza batez ere, eta urtez hor egon direnak eta egonen direnak, eta azken finean ere behar ditugunak. Gaur egun pandemia honekin ere ikusi dugu dena ahalik eta hurbilen eta gertuen iduki geroz eta hobe izanen dela. Beraz, Baira, balantza hortan ezin dugu konparatu ere sortuko dituzten hondamendi guztiak, lehen aipatu bezala naturarekiko, kutsadura eta bar. Beraz, hor bada epe mugatu bateko lanpostu batzuk eta bertzean sortuko dituzten kalte guztiak. Guk ez dugu zalantzarik ez du konpentsatzen, inondik ere. Eta Nafar gobernuak guzti honen aurrean ze jarrera erakusten du? Momentuz ez dakigu zer nolako jarrera duen, proiektua ez baita aurkeztu, ez bada orain aurkeztu, ez dakit orain egun hauetan edo hilabete honetan egingo dute, ofizialki ez dakit egina den, beraz momentuz ez dakit Nafarroko gobernuak zer nolako iritzia daukan. Eta zer espero duzuen Nafarroko gobernuaren partetik? Erran barra da ere bai, Baztango batzar nagusiak sortu duela komisio bat, komisio hortan nahi dutena da bideratu herri galdeketa bat. Baztanen bera herritarrei galdetzeko eta erabakitzeko ea nahi den edo ez den egin nahi olako arrobia behategia. Beraz, ikusiko dugu Nafarroko gobernuak eta baita enpresak ere erantzun hori errespetatzen duten alde batetik eta ez doazten berriz ere aroztegiakin bezala induten bezala herritarren hitzan gainetik pasatu eta nahi dutena eginez. Ikusiko, zer nolako posizioa hartzen duten. Zuek bai eskatzen duzuela galdeketa? Bai, galdeketa honen alde, guk alde hortatik ez gara sobera posizionatuko. Azkenean, Baztango batzar nagusiak lur komunalak baitira erabaki du olako herri galdeketa egitea. Guk kolektibo bezala proiektu horren aurka agertuko gara eta gure lana izanen da jendeak kontzientzatzea eta halako kanpaina bat bezala egitea kontra bozkatzeko. Iruditzen zaigu modu demokratikoa dela modurik hoberena azkenean olako proiektuak gelditzeko. Beraz, esaten alda horren alde gaudela, baina zinez uzten dugu batzar nagusiaren esku. Eta zuen iritziz zen neurri hartu beharko lirateke? Neurriak,
erresa da ez, bertan bera uztea proiektua eta listo. Badakigu ez dela hori gertatuko. Ez da inerresa. Beraz, momentuz ea ze pasatzen den, herri galdeketa horrekin, garrantzia ematen dioten edo ez, eta ea errespetatzen duten, momentuz hori errespetatzea izan nintzen logikoena. Eta aipatu duzu ez, duela 15 urte, baztan jende asko edo guztia ez, ia, kaleratera zela honen aurka egiteko. Bai. Espero duzue orain ere horrelako zerbait gertatzea? Bai. Orain ere, azkenean proiektu berdina da, egia da, etorri direla, esteko moduan alternatiba berriagoko batzuki, baina ez dira alternatibak, arazo berdina da, duela 15 urte eta orain. Beraz, bai, espero dugu jendea kontzientzatzea, azken finean denen ardura delako gure lurrak defenditzea, eta tira, bai, hainbertze gatazka gaur egun, pandemia oraindik hor dago, Arostigiako afera ere hor dago, eta hau bertze arazo bat da, eta espero dezagun jendeak kontzientzatzea eta iritzia ematea eta kalera ateratzea. Eta garrantzitsua iruditzen zaizu horrelako ekimeneko jartzuna izatea? Bai, nola ez. Gerozta jende gehiago, gerozta inder gehiago bilduko dugu proiektua gelditzeko. Hor dugu ere adibide garbi bat, Arostigian gertatu zena, Euskal Herri osotik hainbertze jende bildu zen, eta eurei esker lortu genuen epe labur batean edo ez dakit obrak gelditzea. Beraz, bai, garrantzia dauka, azkenean erditzen egin nahi dutena edo zein herritan gerta daiteke bihar. Elkarlana ez? Elkarlana, hori da. Sortzen da pixka bat. Arriskua dozen tokitan dago. Eta orain, ze asmo duzu? Orain ze asmo, Itxaron proiektua da? Bai, hori da, guk orain arte, 10 bat urtez edo kolektiboa .0 batean egon zen erteko moduan. 2019an jakin genuen memoria aurkeztu nahi zutela eta hori dena, eta geroztik egin dugun gauza bakarra izan da euren urratsak segitzea. Beraz, eurek zerbaitera argitaratu, zerbaitera egin, eta gu kontratakeak edo bertze zerbaitera argitaratu frogatzen hori ez dela bidezkoa eta abar. Eta momentuz hola joan gara, eta orain, zu esan duzun bezala, proiektua aurkeztuko dute eta horren aritik gure lanean segituko dugu, herri galdeketa martxan jartzen bada halako kanpaina bat edo egin beharko dugu gure aldetik, eta gero bada bertze bide nekagarri eta luze bat ere izan entzela bide juridiko bat irekitzen da behin proiektua aurkezten delarik, hau da epe mugatu batean, alegazioak aurkeztu beharrak, txosten luze eta tekniko batzuk, eta hori izanen da pixkat gure ardura. Bide juridikoa eta baita ere herritarren ekintzak bultzatzea eta bar. Agian lan gogorra orain hasiko da? Bai, argi dago. Bai, ikusi dugu, beti eskertzen da jende gehiago etortzen bada eta hola, azkenean denok gara holakoak ez, haunitzaldiz urduripatzen gara arriskoa bertan dagolarik, arriskoa orain etorriko da eta pentsatzen dugu jendea gehiago kontzientziatuko dela alde hortatik, bai. Orduan izango dugu ez, zuen berri seguraski? Bai, izanen dugu, zoritxarrez hori da. Espero dezagun ez aurkeztea, baina erran bezala aurkeztuko dute, eta guk alde hortatik lanean segituko dugu, abiadura handiagoko batekin, eta ikusiko dugu, zenolako erritmoa jarri barko den, eta zenolako urratsak eman barko diren. Duela 15 urte bezala, orain ere gelditu daitekela uste duzue? Bai. Duela 15 urte proiektua gaineratzen aurkeztu ere. Aurten pentsatzen dut aurkeztuko dutela. Eta orduan urratsak ezberdinak izango dira, baina bai. Bada nun jo, bada nun irabazi, dena dugu irabazteko egiarran, eta bai. Enpresak ez du etxitzen. Enpresak ez, gainera orain erran bezala diplomazia gehiagorekin heldu dira, pixkat euren teknikare aldatu dute, eta ez uste egin nuen baietz, aspaldiko afera zela, baina berriz ere agertu dira eta gu ere berriz ere horrean gara. Ez dakitez, bukatzeko zerbait gelditu den aipatu gabe, ala mezturen bat? Aipatu gabe, nik uste dena aipatu dugula, pixkat gainetik, eta mezuren bat, jendeari adi egoteko, bertan ditugu, eta
adi egoteko deituko ditugun ekintzetara, mobilizazioetara, bileretara, eta euren laguntza behar dugula, laguntza indarra, berotasuna, laguntza ekonomikoa ere bai, azken finean bide juridiko hori oso garestia da, eta tira, animo eta denen artean gelituko dugula. Mila esker Zuei. etortzeagatik eta animo asko. Eskerrik asko, Gizan. Beno gaurkoz hau izan da guztia. Eskerrik asko hor egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.